Etak bere jarduera armatua behin betiko maitza erabaki du. 52 urtez luzatu den borroka armatuaren aroari amaiera eman zion Euskadi Askatasuna erakundeak pasaden ostegunean. Urrats horrek ateak ireki dizkio urte horien guztien berridazketa kritikoari. Gure historia hurbilaren pasarte asko lasaitasunez berraztertu beharko dira orain. Tartean 1960an Donostiako Amara geltokian gertatutakoa. El 27 de junio de 1960, hace 50 años, ETA asesinó por primera vez. Su víctima fue Begoña Urroz. Todo el mundo debe saber y nadie debe ignorar, ni en España ni fuera de España, que la primera víctima de ETA fue una niña de 22 meses. Espainiako klase politikoak ETAren lehen biktimatzat jo du, eta hura hiltzuten eguna terrorismoaren biktimen omenezko eguna izendatu dute. Bertsio ofizialak, sarri, egiarekin ez duela bat egiten erakutsi digu Ainhoa Oiartzabal kazetariaren nork hil zuen Begoña Urroz erreportajeak. Ez dago, eta izan zanik inun, ez du inun konstatatzen. Orduan horire izan da pixkat, orduan hau oraindik eta gezurra hundigoa da, ez? Ofizialki diputatuen kongresuaren adierazpen instituzional bada. Horre matezai horrango ofiziala, baina ez dago polizi errizengo zailak, ez Espainiako ministerioak ez du hor kontemplatzen. Oain ziotenek etak intzula atentatu hau, Ernest Luken garai baten esan zuen nahi eustegie, etzala bola lehenago esan zuten beste batzuk. Bai, Jose Feliz Azurmendibeak deian, garan Iñaki Gainak inazun pare bat erpartaje inazitxun. Atzeaka lan batin, eta iturri horietara jo, eta galdetu, eta kontrastatu, eta pixka bando diferenteak, ez? Bueno, etakoak. Gara jazan eta zebiltzenak, sortu berria zen. Bestetik, diotenek eta zala ba, erabilitu zen berriturrik. Diotenek etzala eta drill izan zala, ze hori deia argitarauta zeon, ba, drillen gana jo deu. Gero asko lagundu di Xavier Montaña, Kataluniako kazetariak, hone dauka drili buruzko liburu bat inda. Beraia liburuan gainea Ernest Luken tesiaren kontra idazteu 2004 gainea, eh? Kau, berak esan zuen, bai, nikoi ziurtatzei zut. Ze drilekoak entrevistatu zitun, da. Drilekoak ez zuten behin esan beraiek hil zutenik. Ez dute oraindik ere esan, ez? Eta momentu hartan ere atera zuten komunikatua, Venezuelan argitaratu zena. Ez gindu dinun dilortu, eta berak ere etzu. Baina, bueno, berak esatezun, osea, bere dokumentuen arabera eta komunikatu hartan, sei bomba, hiru egunetan. Ba, nola bere egite zituzten, ez da hortzen Donostiko hau, Amarako. Ez ezko eman digute, eta batez ere dia, 1960an zeudenak eta sortu zutenak, eta gerora oso kritiko izan dianak, eta oso eta asko gaitzetsi dutenak. Hoien egin ditu lortu, ze irutzen ditzaigun eta zela esateko arrazoia zela eta harin kontratea. Eta hori esateko gauza bada, ze bertan duzen, beste bada, ze jarrera daukazunez. Eta hoi, bai lortu genuen Mikel Azurmendikin. Beak esaten zuna, ez bai, bera, etzeon orduan gara jartanetan geroago. Baina, bueno, berak etzula, baina hori hola entzun eta ez dala eta gaiztogoa egin ez duna. Ez gendun jo, familiana. Familia bere bersioa El Paisen emantzun. El Paisek esaten du eta izan zala, familiak horrezten dio. Esan gero, bueno, ez gaziko guzoka tiran. Adibidez, eguna beha ustu da, ez dakit aurten kasualidadez izan da, edo iaz izan zan lehen biziko aldiz ez, baina ba, elkarte asko ez ziren joan biktime elkarte asko, eta arpegi garbitzea zala, eta... Osa, ez dakizu zenbateko apostu egin zuten iaz horrekin, osa, ez dakizula ze balio ematen nien. Baina nire abintzen bai izan, ba, batez. Batez. Ikusten denez, gero joku politikoan eta estadio politikoan ibiliko dute baina.